Kaixo, nire izena Nerea da. Aukeratu duan liburua zuei komendatzeko tximeletaren oioa da. Jordi Sierra Ifabrarena da eta berak 2016an atera zuen Ibaizabal argitaletzearekin. Bueno, liburu hau pizka bat gogorra da. Gertatzen da hiri siriar batean eta bi protagonista ditugu, Mushir eta Bizir. Beraiek 14 urte dituzte eta saiatu behar dira egunero bere hiria zeharkatzen janaria lortzeko. Baina horretarako misio bat daukate. Hirian dagoen frankotiratzailea bilatzea. Gomendatzen dizut liburu hau erraza delako irakurtzeko, tita batean irakurtzen delako eta gainera niri asko gustatu zaidarako. Agian gehien gustatu zaidan zatia izan ala amaieran protagonistaren hausnarketa eta nola hango pertsonek aurre egiten diote hango egoerari. Hemen uzten dizut nire gomendia, espero dut zuen gustokoa izatea. Agur!